Eguerdi on. Suposatzen dut beste aste gozo bat bizi izan duzuela, zeren ia asko lotzen nahi zate aste gozoa. Bai, egia da. Azken aldi hontan ligan batez ere aste onak, ez? Puntuak lortzen, nik uste itxura ona ematen, lehengoan baloi jabetza aldetik ere oso itxura ona eman genuen, eta pozik, alde hortatik pozik. Baina, bueno, orain ja pentsatzen, ez? Asteburuko partidan, etxean, gogoa dugu etxean berriro ere irabazteko, puntua lortzeko etxean eta zaletuei eskaintzeko, eta horretan prestatu gera. Hori esan nahi nizun, helburuari dagokionez ematen du, ez dizut esango lortuta dagoenik, baina bai urrats oso handiak eman dituzula lehen helburu hori lortzerakoan. Orain suposatzen dut erronka txikiak jartzea ere garrantzitsua izango dela, erronka horietako bat izan daiteke hori, Ipuruan partidu borobil bat egitea. Bai, sendoago egotea, ez? Ipuruan puntua lortzeko, egia da Atletico Madrilen aurka partidu nik uste oso ona egin duela, baina bai, puntu gutxi ditugu, ez? Etxean lortutakoak, eta hori da, zuk esan duzun helburu txiki horietako bat hori da, beste bada, egia da Madrilen aurka ja hiru partidu jolastu ditugula aurre denboraldikoarekin eta hirura galdu ditugu, da beste erronka txiki hori, beraiei irabaztea, 20 puntu lortu, beraiengandikan hurbilago egon, azkenean helburu txiki horiek, ikusten gabiltza. Nola ikusten duzu aurkaria etxetik kanpo emaitza onak ditu? Bai, oso ekipo, jokalari aldetikan oso ekipo ona, ez? Baloi jabetza handia edukitzen dute, vertikala dira, gol asko sartzen dituzte, etxetik kanpo zuk esan duzun bezala zenbaki oso ona dituzte, eta horrek ere ematen digu, ez? Amorru gehiago eta gogo gehiago, ez? Partida hori aurrera ateratzeko. Eta zuek nola zaudete, zergatik, noski beti esaten dugu proiektu berri bat, badago garapen bat, ikusten da astero astero garapen hori aurrera doala, zenbateko hobekuntza margena dago? Zergatik Jo, pila bat oraindikan. Bai, lehengoan esan nuen, nik uste, eboluzio hori, edukitzen ari garela, ez, denboraldi hasieratik, baina oraindikan gauza asko ditugu hobetzeko, esan dugun bezala, etxean, sendoago egon, gol gehiago sartu, aukera gehiago edukiz, azkenean, gauza asko ditugu, eta nik uste poliki-poliki ari gerala, ez, lortzen hori, eta eta larunbateko partida, hor ikusiko da, ez? Irabazi ezkero ere, beste helburu batzuk eta aurrekoengandikan pixka bat hurbilago egon, eta baditugu helburu batzuk, baina garrantzitsuena larunbatean irabaztea da. Badakit, futbol profesionalean, disfrutatzea oso zaila izaten dela, ikeragarri zaila. Momentu honetan pixka bat disfrutatzen ari zarete denboraldi honetaz? Itzuliko, osea, Alhamaren aurkako bueltako bidaian disfrutatu genuen, hortikan aurrera, gero astea segituan pasatzen da, gauza asko ditugu egiteko eta disfrutatzeko momentu gutxi. Egia da, azkenean, momentu gozoan gaudela, jokalariak ere ikusten da, ez, entrenamentuetan beste animo batekin daudela, eta horrek eman behar digu, ez, aurrera pauso horiek esan dugun helburu txiki horiek lortzeko. Eta azkena, konformatzen zea berdinketarekin, zaudeten bezala, ia ez dago berdinketarik hemen irabaztea edonoren aurka. Hombre, puntua lortzea beti da ona, ez? Baina, esan dudan bezala gogo handia ditugu, ez? Madriden aurka garaipen hori lortzeko, joka ditugun hiru partidietan beti gol bakarrengatik galdu dugu, eta gogotsu gaude hiru puntuen bila ateratzeko asmoarekin, gero, ikusiko, ez? Partidua nola dijoan, puntua ona izango den edo ez. Aupa Iñaki, decíamos, Aupa. ¿no? Había que jugar una final en Alhama, el equipo respondió, os traéis la victoria para sacar un buen colchón al descenso, ahora sí. Sí, era partido que decíamos clave, ¿no? Para ellas también. Sacamos ya un colchón bastante importante sobre el descenso y la imagen del equipo yo creo que fue buena. Ahora tenemos que seguir igual. Estamos en un momento dulce en cuanto a resultados, en cuanto a juego también, yo creo que estamos haciendo cosas buenas, pero tenemos muchas cosas que mejorar todavía. Tenemos muchísimas ganas de ganar en casa y conseguir los 3 puntos en casa. Jugáis contra el Madrid el fin de semana. ¿Y cómo ves esa ocasión para buscar esa victoria, como tú dices, de ganar en casa, viniendo de un partido contra el Atlético de Madrid, en el que disteis la cara contra uno de los pocos de la competición? Sí, sí. Y el partido esperemos que sea, bueno, espero, esperamos que sea parecido, ¿no? Porque ellas tienen mucha posesión de balón, muy buenas jugadoras por dentro, verticales arriba, entonces, la idea del partido que vemos a lo lejos será parecida, pero las ganas son más que nunca, ¿no? Por el momento dulce que tenemos, Por ya de una vez ganar al Madrid en Liga y conseguir los 3 puntos en casa. Entonces, bueno, estamos con muchísimas ganas. ¿Qué tal ves al equipo? ¿Cómo buscas motivarlas ahora que prácticamente el objetivo tenéis un buen trecho hecho? Quizás aspiráis a subir aún más en la tabla. Sí, de eso hemos estado hablando esta semana, ¿no? De ponernos unos retos pequeños de casi cada día, cada semana para ir mejorando, intentar, pues eso, lo primero, ser más fuertes en casa, conseguir más puntos, intentar estar cerquita de los que tenemos, pues Atleti, Madrid, pues un pelín más arriba, ese octavo, noveno, décimo puesto en el que estamos, pues estar cerquita de ahí para el final de liga, que sea, joder, que tengamos un objetivo claro. Entonces, bueno, tenemos ahí retos importantes todavía, pero bueno, lo importante, ya te digo, la primera es la salvación. Tenemos un colchón importante, pero todavía no está conseguido. Volviendo otra vez al foco del partido del sábado, quizás aún más importante no solo por la primera victoria en casa, sino porque después de ese viene un partido tan especial como es el derbi en Donosti. Iríais con mucha mejor cara con una victoria, evidentemente.